Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin. Espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz antsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiz. Entzun jauna, otoizka ari zaizkizunei. Eta zaindu itzazu bihotzonez, beren esperantza zure errukian dutenak, pekatutik garbiturik, bataioan agindutako biziera santuan iraun dezaten, eta zuk hitzemandako bizi betea har dezaten ondare. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta espiritu santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis liburutik. Egun haietan Abram Auskez erori zen, eta jainkoak esan zion, ona, zurekin egiten dudan elkargoa. Herrialde askoren aita izango zera. Ez duzu gehiago Abram izango izen. Hemendik aurrera Abraham izango da zure izena. Herri askoren aita egiten baizaitut. Oparo ugarituko zaitut. Zuregandik herrialdeak aterako ditut, eta zuregandik erregeak sortuko dira. Elkargoa ezarriko dut gu bion artean, eta nire elkargoa betiko elkargo izango da zurekin eta zure ondorengoekin, gizaldiz gizaldi. Ni izango naiz zure jainkoa, eta zure ondorengoena. Zuri eta zure ondorengoei emango dizuet gaur arrotz bizizera lurraldea. Kanaango lurraldea, betiko zuretzat eta ni izango naiz zuretarren jainkoa. Jainkoak esan zion gainera Abrahami, gorde ezazue zuk eta zure ondorengoek nire elkargoa gizaldiz gizaldi. Jaunak esana. Eskerrak jauna. Erantzun salmoa, bila ezazue jauna. Bila ezazue jauna. Bila ezazue jauna eta haren ahalmena. Bila beti haren aurpegia. Bila ezazue jauna. Ekarri gogora egin dituen mirariak, haren ikusgarri eta ahoko erabakiak. Bila ezazue jauna. Jauna zuekin, Gazne espirituarekin. Jesu Kristoen Evangelioa San Juanen liburutik. Aizatu jauna. Aldi hartan, Jesusek onela esan zien judutarrei. Egiaz diozuet, nire esana betetzen duenak ez du ikusiko betiko heriotzarik. Eta judutarrek erantzun zioten. Orain ikusten dugu garbi asko, deabrua daukazula. Abraham hil zen, profetak ere bai, eta zuk diozu. Betiko heriotzarik ez du ikusiko nire hitza gordetzen duenak. Gure aita Abraham baino handiago altzera bada. Abraham hil bai zen, eta baita profetak ere. Nortzat daukazu zure burua. Jesusek orduan, nik neure burua goratuko banu, hutsa litzake nire goraltza. Baina ni goratzen hauena nire aita da. Zuek gure jangoikoa diozuena, baina zuek ez duzu ezagutzen, nik bai ezagutzen dut, eta ezagutzen ez dudala esango banu, zuek bezala gezurti izango nitzake. Baina nik ezagutzen dut eta gordetzen haren hitza. Zuen aita Abraham pozez bizi zen, nire eguna ikusiko zuelata. Ikusi zuen eta alaitasunez bete zen. Judutarrek erantzun zioten, ez dituzu oraindik 50 urte eta Abraham ikusi duzula. Jesusek orduan egiaz diozuet. Abraham sortu baino lehenagotik naiz ni. Orduan harriak hartu zituzten harrika emateko, baina Jesus ezkutatu egin zitzaien eta jauretxetik atera zen. Jaunak esana. Eskerrak jauna. Jainkoak Abrahami egindako promesa entzun dugu lehengo irakurgaian.
eta jainkoak beti kunplitzen ditu bere promesak. Horregatik esan zion herri askoren aita egingo zuela eta bere ondorengoak oso ugariak izango zirela eta hala da. Alde batetik, judutarrak ditugu, ez dira hainbeste, 15 milioi munduan eta Abrahamen ondorengo dira, esan genezake odolari dagokionez. Baina baita ere kristau guztiok eta evangelioan ere agertu zaigu, baita ere modu espiritualean ere Abrahamen ondorengo gera. Hau da, Jesusek ez du hausten itun zaharra, baizik eta osotasuna ematen dio. Horregatik naiz eta batzuk berari hoxe leporatu, Abrahamen kontra zihoala edo Moisesen legearen kontrakoa zela, Jesusek ederki demostratzen du ez dela horrela. Eta gaurko evangelioan beste askotan bezala ere gogorazten die. Eta horrek amorrazioa sortzen zuen haiengan, bere etsaiengan, eta esaten digu, harriak hartu zituztela bera hiltzeko asmotan. Hau da, saiatu ziren ja bera hiltzen. Ez zuten lortu, bai etzalako aiatu bere garaia, eta Jesusek hori ere oso garbi utzi nahi izan zuen berak bizia ematen zuela. Bestela, eta Pilatusi esan zion bezala, nire aitak bialtzen zituen, ez dakitzen bat aingeru ni salbatzera, baino berak bizi eman nahi izan zuen. Baino, zenbait alditan agertzen zaigu, nola saiatu ziren amildegi batetik bera botatzen, beste hontan saiatu ziren bera harrikatzen, hau da, bere etsaiak horren bila zebiltzan, bera hil nahian. Baina, berak autoridade hori zeukan horren gainetikan egotekoa. Horregatik, diot, kristau guztiok ere Abrahamen ondorengo gerala. Baita ere, arabeak. Arabe herria, eta asko dira, hain zuzen ere, Abrahamek eukizuen beste semearen gandik datoz. Eukizuen bere emaztearekin, Sarakin eukizuen Isak, eta hori da judutarren aita, eta beste eukizuen bere eskamiakin eukizun Ismael, eta hori da arabe guztien aita. Horregatik arabeak, txora bera 200 milioi lagun inguru munduan bere ondorengo dira. Baina arabeaz aparte ere, musulman guztiak ere bere burua guk bezala, kristau bezala modu espiritualean sentitzen dute Abrahamen ondorengo bezala. Esate baterako arabeak gehiengoa musulmana da, baina arabe guztiak ez dira musulmanak, badaude arabe kristauak ere, gutxiengo bat da, zenbait tokitan gutxiengo handiagoa, Egipton 10 bat, edo Libanon ere bat baino gehiago bat dira kristauak, erlako zenbait tokitan, baina egia da gehiengoa musulmanak direla. Baina musulmanak eta musulman gehienak ez dira arabeak, beste lekutan daude, edo Asian eta Afrikan eta asko daude, eta horietako asko ez dira, baina bai sentitzen dira Abrahamen ondorengo. Horregatik, horren arabera, gutxi gora bera, mundu honetan gauden biztanleen erdia kasik Abrahamen ondorengo gerala esan genezake. Edo odolari dagokionez, edo modu espiritualean. Horregatik, gaurko irakurgai hontan ikusten dugu jainkoak bere hitza konplitu zuela. Eta Jesusek, eta honekin bukatzen dut, esaten diguna, Abraham sortu baino lehenagotik naiz ni esaten digu. Hau da, Abraham jainkoak bialia zelako, eta horregatik halako jarraipen badago, esan genezake itun zaharra eta itun berriaren artean. Eta egin ditzagun orain, gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bakearen alde. Benetako bakea nagusi izan dadin mundu osoan eska dezaiogun jaunari. Horren eskatzen ditugun jauna. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurko meza santuan bereziki, Jose Miguel Beraza eta Xanti Larraz jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Horren eskatzen ditugun jauna. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Hartzazu honez jauna gure sakrifizio hau. Balia dakigula guri bihotz berritzeko eta mundu guztiari salbatzeko Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Zure espirituarekin. gora bihotzak, Abrahan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu jangoiko ahal guztidun betiereko horri. Zure seme alabei denbora salbagarri hau ematen diezu, bihotzen garbitasuna berrizta dezaten. Eta horrela, beren grina txarretatik askaturik, mundu iragankor honetaz ardura daitezen betikoari zintzoago jarraituz. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren etorri, egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oigarri. Hau da sinesmenaren misterioa. Eta bizitzera da jauna, berriz. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzurako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak. Bereziki, Xanti Larraz eta Jose Miguel Beraza. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zerretan santua izan zure izena, etor berri zure errenua, egin zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guztu gaur egunontako ogia, markatu ezorrak, guk ere gure zornean markatzen dion bezero, eta ez dute
atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurearen zuerreza, zurea ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, Zuk ez dut pekatuak erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk ez dut pekatuak erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk ez dut pekatuak emai duzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila daituak. Jauna ez nazi nion zure etxean sartzeko, baina esazu bat eta zirtatuko naiz. Oh
Egin dezagun otoi, zure doai salbagarriak harturik apalik eskatzen dugu jauna zure errukia. Orain janaritzat sakramentua ematen diguzun bezala, zure bihotzonez betiko biziaren jabe egin gaitzazula, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bedika zaitzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean.